interes simplean hemen aurkitu behar deguna da I. Interesa hemen goian daukagun bezala, formula izango litzateke berdin, C sub 0. C sub 0 bider. Interesa, bider urteak. Automatikoki ikusten dezuten bezala hemen ja bat azaltzen zait. Ta kapital finala izango litzateke hasieran geneukan kapitala gehi emandako interesak. Orduan, ja daukagu ariketa ondo eginda. Hurrengo ariketan galdera ikurra zer da? C sub 0. C sub 0 da hemen I zati I bider T. Berdin, jarriko genuke I interesa, hemen daukagu zati, eta parentesis artean jarriko genuke I bider T. Hau, bider denbora. Eta hemen, kapital finala izango litzateke zer. Hau, gehi, dauzkagun interesak. Ulertzen da, ez? Jarraitzen dut, hemen galdera ikurra zein da? Galdera ikurra da, interes I txiki hau. Orduan, hemen, goiko aldean daukagu formula, berdin. Zer, I, zati, eta parentesis artean daukagu. Hau, bider denbora, K, 119. Eta kapital finala izango litzateke, berdin, hasierako kapitala, gehi interesak. Eta horrela daukagu ja ondo. Eta falta zaiguna orain, ja. Urteak. Berdin. Hau, zati. C sub 0, hau da. Parentesis artean jarriko dugu. Hau. Bider. Denbora. Denbora da K 120. K 120. Zerbait gaizki egin detor. Aber, daukagu berriro errepikatzen dut, urteak izango dira. Berdin denbora, barkau I, zati, parentesis artean jarriko dugu, zer, esan dugu, hau, bider, hau. Bederatzi urte, eta orain ondo dauka. Eta bukaeran falta zaiguna da, hau, gehi interesak. Eta horrela, dauzkagu ja, lau eratako ariketak desberdinak eginda. Formula berdinarekin.